Kaixo, ongi etorri ikusi arteren azken elkarrizketara. Gaur niretzat elkarrizketa berezia da, ze Inigo artista ez ezik, nire laguna ere bada. Beraz, ohorea da niretzat elkarrizketa hau egitea. Eta, ongi etorri Inigo. Eskerrik asko. Bera, Tartalo Music proiektuaren sortzailea da, musikaria da. Musikagilea eta instrumentu aniztuna, paganismoaren, mitologiaren eta Erdi Aroko garaiaren inspirazioa hartzen du bere musika sortzeko. Esan dezakegu folk melodikoa konposatzen duzula, sinfonia epikoarekin. Definitu dezakezu zu pixka bat hobeto edo modu zabalagoan zer den zure musika? Bai, sailkatzeko pixkat zaila da, baina nik esango nuke folk paganoaren bebai medieval folk edo lan deitzen dena, ez dela Erdi Aroko musika, baizik eta mende honetako Erdi Aroko musikaren reinterpretazioa, fantasian oinarrituta holan, eta, musika zeltaren oinarriak ere baditu eta guzti hori nahazten dut musika epikoarekin, soinu bandako musikarekin, edo sinfoniarekin edo orkestarekin. Pixka bat berezia da eta definitzeko agian pixka bat zaila. Bai, nahiko zaila. Eta, fantasia epikoa eta hau mundu mitologikoan inspiratzen zara, baina baldago inspiratzen zaituen beste zer edo... Nire ustez, batez ere fantasia munduak edo holan, edo mundu mitologikoak dira inspiratzen dauten gauza handienak. Beti nahazten ditut hor mitologian ikasten ditudan gauzak eta gero nire buruan sortzen ditudan fantasiasko munduekin hortik pizkat ateratzen dut inspirazioa. Baina gero inspirazio pragmatiko edo lan lortzeko asko gustatzen zait jotzea, disfrutatzearren soilik eta hortik ateratzen dira doinuak edo beste batzutan ideiak sortzeko paseoak ematea naturan eta horan. Ez bat experimentala agian, ez? Bai, batez ere saiatzen naiz ez sortzera modu indartutako modu batean, baizik eta hori pizkat ateratzen denean. Bai, edo emozionalki mood horretan jartzen eta gero jotzen. Eta, batzutan aipatu duzu agian euskal inspirazio pizka bat, nola agertzen da euskal kultura zure musikan, eta zer garrantzi du hori gure kultura Tartalo Musicentzat? Bai, betidanik egon da hor, beti izan dut nahiko errespetua gure kultura jorratzera, ez dakit zergatik sentitzen nuen edo beti sentitu izan dut presio hori, baina egia da, naiz eta hasieran hori gehiago alde zelta hori jorratu arren, albokak entzuten ziren, txistuak baita irrintzi batzuen grabaketak, eta azken aldian egon naizela batez ere euskal mitologian barneratzen, ikertzen eta horren inguruan ikertzen eta sortzen. Batez ere gero musikaren inguruan albokak grabatzen, albokotea, panderoa, dantzetan erabiltzen diren zintxarriekin, zer gehiago, txirula ez dakit esan dudan, txalaparta baita ere, eta hori. Uste dut gaur egun oraindik ez dagoela oso entzungai, igo ditu dela pare bat gauza, Jaun Zuria, gero Sex Arbori, zuk grabatu zenuen bideoklipa, eta horietan nabarmentzen dela alde hori, baina oraindik ez dute kaleratu horren inguruan egindako lan
parte potolo. Bai, beraz, agian lehenengoz zen bakarrik nola instrumentuen bidez eta gero nabaitzen da gehiago inspirazioan. Bai, hori da, azkenean lortu izan dut nire kontzeptu propioa sortzen. Eta, bueno, zu autodidakta zara, bakarrik ikasi duzu, eta ikaskuntza metodoren bat izan duzu, edo besterik gabe ikertzen duzu, ikusten dituzu, gustatzen zaizkizun gauzak, eta bilatzen eta hori ezagutzen zugatzen dituzu. Denetarik, nik uste dut niretzat gehien bat funtzionatu duena izan dela aspertzea eta denbora eukitzea trasteatzeko edo neure gauzak egiteko instrumentuekin. Metodoa beti izan da jotzea eta beti da nik... Zaiatzea. Bai, gainera nik beti sortu izan dut instrumentuekin, nahiz eta ikasten dituen instrumentu berriak asko ez menperatu, beti saiatzen nintzen sortzen, eta hori, gero bai albokarekin, bai klasetara joan nintzela, ikasteko metoda zen oso konservatorio modukoa, baizik eta era tradizionalean, maisua beste onki batean, ni hemen, eta berak doinuak jotzen, nik errepikatzen, eta hola. Eta gero, nahi duzunean, adibidez, gitarrarekin edo zukirekin, ikastea teknika berriak talan, YouTube bitartez, bideoak ikusten, edo lagunei galdetzen, azkenean ikasteko metodo asko daude. Bai, eta bakarrik gaur egun daukaguna interneten izugarrizko beroteka da. Eta, bueno, hobi bat eta egia bihurtutako amets bat izateaz gain, ze azkenean hori asko lortu duzu, egian 187.000 entzule baino gehiago du Tartalo Music. Zer onura eta zer desabantaila dakar lehen zaletasuna zen gaur lana izatea? Alde batetik abantailak nik uste dut jende askori ailegatzen zaiola, eta niretzat hori kristona da. Gero bestetik, hainbeste jenderi ailegatzerakoan, nik jasotzen ditut haien iruzkinak, eta askotan esanez pilo bat gustatzen zaiola, haien bizitzako momentu zailenetan laguntzaskoa izan dela, niretzat gauza horiek jasotzea kristonak dira. Hori alde batetik, ni beti nire komunitate horrekin edo saleekin saiatu izan naiz kontaktu hori zuzena izaten, ailegatu zen momentu bat zeinetan hori ja imposible bilakatu zen, eta niretzat hori izan zen pizka bat tristea, eta gaur egun oraindik ez dakit nola kudeatu, baina bueno. Tristea da, baina ere hori da oso ondia zarelako gaur egun ere. Bai, baina bueno, ni alde hori pizkat faltan dut. Gero, barkatu, bestetik azkenean ekonomikoki bai sostenu bat ematen dit, eta orduan hori oso importantea da niretzat. Eta, bueno, fijo, gauza askoz gehiago daudela, baina onak, Eta zer dakar lehen hobia izatea, hobia lana bihurtzea batzutan zaila da. Bai, oso zaila. Eta alde horretatik ze desabantaila ikusten dituzu edo... Bai, barengoen pentsatzen ea lortzen dituen gauza gehiago esaten, baina txarrak nahiko argi ditut, niretzat bebai pizkat problematiko izan da, musikalki eman dudan jauzi hau. Ni beti oso pertsona barneko izan naiz, eta ailegatu zen momentu bat zeinetan azkenean bideoklipak egiteko eta hola nire aurpegia jarri behar izan nuen, hor anonimotasuna galtzen duzu, jendeak ezagutzen zaitu, eta hori oso guai dago, baina niretzat
esen nahi ona izan, bebai, hori, hobizena lana bilakatu izana, bebai agertzen du, sorkuntzara oso ordu gutxi sartzeko aukera daukazula, eta gero ordu pila bat sartu behar duzula alde negozioaren edo alde horretan, asko gustatzen zaidana, eta gero bebai kriston presioa, niri bebai osasun mentalean nahiko gaitz ekarri dizkit jauzi hau, oraindik kudeatzen saiatzen nabil, baina zaila izan da bebai ezetz emateak, ze jende asko gonbidatu nau kontzertuak ematera, edo olako proiektu handiagoetan parte hartzera, eta ni ez nintzen presentitzen. Argi dago lehenengoa dela. Bai, baina, azkenean bebai ailegatzen dira oportunitate gehiago, baina batzutan ezetzak eman behar dituzu, eta hori normala da, baina bebai penarekin, ze aldez aurretik jakin izan banu hau ailegatuko zela, agian landu ahal izan zenuen beste modu batean. Bai, prest egoteko, eta azkenean dana ailegatu zitzaidan batean, ezin zenuen kudeatu, eta oraindik nago pixka bat horretan lan egiten. Eta zer eragin edo sentsazio sortzen dituzu zure musikarekin zure entzuleengan? Batez ere niri ailegatzen zaidana da ongizatea edo. Lehen komentatu dudan moduan, iruzkin asko gusten dizkidate YouTubeen, Instagramen, eskertzen ni egindako musika, gustatzen zaielako, haien egunak posten dizkiedalako, bebai momentu ilunetan kriston laguntza delako haientzat, eta batez ere gauza horiek. Azkenean onak, orokorrean, oso ondo. Eta aipa ditzakezu 3 erreferente izan aldira zure bizitza personalekoan edo famatuak berdin da, baina hori 3 erreferente agian Tartalo Music proiektua sortzeko edo zure bizitzan zehar. Bai, hitz egingo du Tartalo Musicen inguruan, eta musikalki batez ere badago asko inspiratu ninduen musikari bat, gainera oso gutxi ezaguna dena. Bere proiektua deitzen zen No Music, bera uste dela David Caballero, Madrilgo sintetizadoren inguruan musika zelta sortzen zuen, baina ez instrumentu fisikoekin, baizik eta elektronikoekin, sintetizadorekin, eta niri bere musika entzuterakoan, uste dut, lehen aldiz sentitu nuela biziposaz, baino haratago joaten ziren sentimenduak. Bere lehen diska entzun nuenean, diskaren izenburua gogoratzen, baina super pilo bat markatu ninduen musikari horren musika. Eta gero, nik uste dut, hasieran hasi nintzenean, Tartalo Music baino lehenago baneukan hor YouTubeen bebai kanale bat, nire musika edo lako coverrak igotzeko erabiltzen nuena. Eta musikari honen kanta baten coverra egin nuen, bera bebai komentatu zuen iruzkin bat egin zuen, eta super polita izan zen. Gero bestetik Adrian von Ziegler, Alemaniako musikari bebai, berak sortzen zuen musika zelta, baina teklatuarekin batez ere soinuak grabatzen, nik orkestarekin egiten dut antzera. Eta bere musika, bera super ezaguna zen YouTubeen, eta oraindik oso ospetsua da, baina kriston booma eduki zuen, eta nik asko entzuten nuen bere musika, eta egun batean esan nuen,
berak egiten baldin badu gauzenik, bai saia naitek. Eta Bai, nintzen bere kanta baten gainean alboka jotzen, eta izan zen, bale, hasiko naiz zer grabatzen. Eta gero, danak musikariak ez izateko, hemendik eskertu nahiko nioke nire aitari egin zuen esfortzua, nik esan nionean aita, nahiko nuke musika sortzea, grabatzea, eta gainera orkestaren soinuak eta holan gustatzen zaizkit, eta behar ditutolako soinu liburutegiak grabatzeko, eta kriston garestiak dira, oso garestiak dira. Eta hasteko, ni oraindik gauza gutxi egiten nituenean eta holan aitak egindako esfortzua, ekonomikoki familia osoa egin zuen, baina bera kriston konfiantza jarri zuen niregan, beti egin du, baina nik uste dut bera gabe Tartalo Music ez dukela existituko. Ze polita. Mi esker, Inigo, etortzeagatik eta elkarrizketa egiteagatik, eta honekin izten dugu ikusi arteen pasarte hauek. Eta agian beste gauza batzuk egingo ditugu. Beraz, ikusi arte. Ikusi arte.